aldiz irakurri behar izan duzu liburu honen jatorrizko testua itzultzen hasi aurretik. Mardula eta konplexua baita, tamainaz eta edukiz. Bueno, egia esan da, behin irakurri nuen, baina irakurri eta berehala hartu nintzen liburu zoragarria zela, eta oso gauza ederrak zituela, oso ongi nahasten zuela erudizioa, baina baita divulgazio lana ere, eta oso tonua intimoa ere bazuela, eta oso iradokitzailea, eta orduan baina behin irakurri nuen, ohartu nintzen nolakoa zen, eta nolako zailtasunak izan zitzaken, eta planifikazioa, eta berales esartu zizetan, euskaratzeko gogua, eta planifikatu behar izan nuen pixka bat lana, garbi nuelako bateratu behar nuela lan hau, euskaratu nahi nuen lan hau, eta gurasoen zaintza lana, hori tokatzen baizait, hori. Esaten da, irakurtzean norbera bere burua irakurtzen duela, eta itzultzean ere are gehiago? Ez dakit, bai, egia da, beti, literaturaren indar handinetako bat da, nik uste iradokizun indarra. Eta itzultzaileak oso modu berezian irakurtzen du testua. Orduan, egia da, liburu honek gauza asko piztu dizkidala barrenean, sentimendu asko, oroitzapen asko, eta utopia asko, eta gauza asko mugitu dizkit. Naiz eta saiakera bat izan, baina oso saiakera berezia da, indarro handia duena. Irene Vallejorekin, liburu honen egilearekin harremana izan duzu itzultzeko, elkar ezagutza horrek abantaila ematen du? Bai, dudarik gabe. Nik uste gainera gauza ederra dela idazlearen eta itzultzailearen artean tratua izatea, eta nik uste hori zoragarria dela. Eta kasu honetan, poz iturri handia bihurtu zait, egia esan da. Bere jarreragatik, berak euskarazko itzulpenean jarri duen ilusioagatik, beti erraztu nahi izan du, dena prest egonda laguntzeko edozein zalantzari erantzuteko, edizio hau bultzatzeko, eta gero bestetik, egia esan da, oso jarrera zoragarria izan du berak. Dudaren bat izan dudanean, beti egonda prest, baita osasunez makal ibili denetan ere, eta inoiz baino, benetakoagoa iruditu zait aipatzen den identifikazioari idazlearen eta itzultzailearen artekoa. Egia esan da, liburua irakurri eta gero, bideo batzuk ikusi nituen Irenerenak, bere hitzaldi batzuk, eta berrera sartu zitzaidan bere ahots ongi modulatua, bere adierazkortasuna, eta orduan, arrez geroztik, niretzat testua ez da mutua izan, beti aditzen nuen bere ahotsa, eta iruditzen zitzaidan, bera ari zitzaidala diktatzen, nik pentsan esan hori bera nola esan euskaraz. Eta orduan, inoiz baino benetakoagoa bihurtu zait, beste baten ahotsa izan nahi hori, bitartekari izan nahi hori, nik Ireneren ahotsa izan nahi nuen, eta oso harreman polita izan da, persona zoragarria iruditu zait, eta berriz berretsi zait, beste batzutan izan dudan sentimendua. Persona bat, kasuntan idazle bat, zenbat eta hobea izan, orduan eta apalagoa dena.